Txorin eta Rock, eguerdion eta ongi etorriak denboraldiko azken astera. Ajiekin, Patricia Viteli? Ez. San Juanak izan dira. Eta bueno, arrasaten... Arrasaten ere bai. Parrandan dia onda, nik kontatu didate, Ez que, baina, arrasaten die, jaixa ofiziala. Osea, algortan esan zuzien, hemen beba ditzen die San Juanak. Bueno, zute tonto bat ondartzen da, mesedez. Hori ez da San Juan. Jaiak ez die. Ez die jaia. Baina, lan ere, arrasateko honenak, ni hor, Markelekin batera nahu, Santa Masak, ero Maritxu. Ni San Juanak bai gustatzen jat, eta oran, Euskaldeko jaixak orokoren gustatzen jat egunekua dienak. Bueno. Aurriko azken asteleena, baina egunien ziar. Kontua da, jai kontuak pasa dira, eta oin pilo bat izango ditugu daran zehar, baina guk gaur, kozinatzera gatoz, astelena da, kasuntan, erabat veganoa nire errezeta, eta ingo dana da musaka bat. Musaka vegano bat egingo dut, eta horretakora, boloñesa bat egingo dut, eta hemen daukat soja texturizatua, eta hau da, haragi xetuaren ordezko egiten duena, eta benetan nire kuadriako egun batean sartu nien, honekin indako olako boloñesa bat, eta jan zuten, eta nire behitxu nire kuadriakoa dila, barazkiak ez jatekoak, hau oso gustoko dute. Orduan, egingo du olako bexamel bat edari vegetalakin, eta kontatuko dizue labur zer egingo du. Patatak zuritu, xarrata moztu eta labean erre. Alberginea, xarrata moztu eta sartagin batean egin. Boloñez egiteko behar ditugun barazki guztiak erreuzten jarri, erreuzita denean, soja texturizatu egitu, gero ardoa, hau murriztean salda eta tomatea, eta utzi egiten. Bexamel bat ingo dugu olibarekin, irinarekin eta edari vegetalarekin, eta honen gainean jongo da horrelako gazta vegano bat, fritu lehor ezberdinekin eta garagar legamiarekin batuta. Erretilo bat geruzaka montatu eta laberatuko du 200 gradutara 15 minutuz. Orduan, hoxe, betiko musakarenkin alderatuta bakarrik izango zen, haragi xeatu da beharren, han gainera Grezian da, erabiltzen dutela arkumean guk, soja texturizatu sartu dugula, eta, han bexamela, batzuk egiten dute bexamela, bestatzuk egiten dute, han jogur krematxuak, hango arrautzak, eta gero hau gazta, eta horrekin egiten dute geruza bat, gero gratinatu egiten dutela. Bestela bexamela izango zen, esne normalakin. Labea 200 gradutara daukat, eta ingo gana patata batzuk askar zuritu, eta labera, eta aurrena, boloñesa, martxan jarriko, ja? Barazkiak txikituta euskadanez, hau egiten gote. Oso ondo. Denbora aurratzen. Eta hidratatzen usten duzu... Hidratatzen usten badugu, askartu ingo dugu. Lehenago lortuko dugu, prestatu izatea kozinatzeko. Baina hidratatuko da ardoarekin eta saldarekin. Horregatik salda ere gehituko diot. Orduan, zurgatuko du ardoa, salda, gehi tomateak ematen dion ura. Oso ondo. Orduan, nik uste dut sustantzi gehiagokin geratzen dela horrela egin da. Bestela, askarra aldera itera, aurrena hidratatu salda berotan egiten baduzu, askarra hidratatzen da, eta gero hor sartu. Nahi duzuela. Eta listo. Bai, berakatza, baratxuri atal bat, kipula bat, azenario bat eta erdi. Batek esango zauen etxian, hau errex egongo zan holan, Hola neukitia dana, eta apioa. Hau, lehenago etorri lanera, eta jarri txikitzen, eta... Misen plaza, bebai, etxian bebai denbora, aurrezteko ez, baina enleike olako gauzak, eta dana garbisa biteko, eta... Eta aukera bada. Beti esaten duena, daude errezeta batzuk, bezperan nina alditugunak eta, baina badaude prestaketa batzuk hau ere, biarre harrapatuta ibiliko gara, utzi barazki, eta izaten bada errezeta bat egunean inbardana, utzi barazkiak eta prest, eta oin, bitu, ze askarri nun, plan, bestela izango zian, hemen, 8 bat minutu, hori erregozten, ero txikitzen, hor eiten doa. Eta batzundako musaka da Greziako lasaina, baina gauzea da, ez da asmakuntza bat Greziakoa. Musaka berez ekialdi hurbiletik dator, eta gero 1910an ospetsuin zauen sukaldari greziar batek, eta Nikolaus Txelemendes. Eta oran, kuriosua dana, da, itxuran estartzen badugu, jatorrixa. Nungua dien musaka originalekuak, zigorrek veganoa edo bertxio veganoa da bilitzen, baina originala dauka, patatak eta tomatiak, Ego Ameriketatik. Alberginia Indiatik. Eragixeatua ekialde hurbiletik. Berez, jatorrixa internazionala, baina gero dana holan batera, nahasitxa, Greziakoa. Greziako musaka. Eta gero guk, hemen bertxio desberdinak ditugu, Euskal Herrixan baitzen dugu,
Hori, alberginia, aragixiatua, tomatia, da gero bexamel bat. Baina berez, originalak, darama bai arrautzak, darama feta gazta. Hori, gaineko geruza, jogurrak indekin dena. Jogurrekoakin bebai. Eta, bueno, bihurtu da gaur egun, Greziako sukaldaritzan erakusle, badauz beste batzu bebai, ez? Girosa, tzatzikia, zuk ezagutze itxuzulan gehiago, espanako pita, hemen txorienen egin izan dugu. Bai, izena genero batzean, baina bat zegoen bat matzaren ostuetan bilduta arrozakin deiten zana, hori pilatata ziuten. Bai, dolmak zehonak. Bai, egin izan ditu txorienen baita ere, Bai, hor, Grezian, kontua da, Greziara joan behar baduzue, kontutan izan, erropa eta eramatenerakoan, 2 kilokin etorriko zaete landik, hori beti. Orduan, bueno, ese bat ere baitzen bazue, M batekin eraman erropa, M badezpa. Gauza harinak bai badauz. Ja, baina neurria ez daukate. Oguri behintzat hori gertatu, gu jun ginenan eta maila betetzen ziguten gauza Patri, baina dana gozoa, eta bukatzen, uste genuen bukatzen nahi ginela, aldamenean beste maila jartzen zuten, eta ura ere bete egiten zuten. Hori da, telebistakin zoiezelako da tratu berezixa emango zuen. Bai. Alatabe razioak haundixia die, baina egisa da, niri gastronomia Greziakoa, Italiako gastronomiakin batera, da igual, munduan gehien gustatzen jatena, ze da gurian oso antzerakoa edo mediterraneoan oso antzerakoa, azkenean dano gauz hor kokatuta, eta baditxu oliba oli oso ona, tomatiak, nik ez ditut hango tomatiak bezain onak, pro inoiz, benetan noan tomate entzala bat. Iraian ekarrikotzen nik. Pro ditxu zure aman hortuko bebai. Eta, hangoako behar? Ez. Biteli? Eguako tomatiak, Greziako baino bia, baina bidaiatu dutenean oso goxuak. Entzaladak, arkumia bebai, hangoa tipikua da, etxena beba txingarretan, orako gixautan, bueno, badauz gauza asko. Oso ona. Nik, egia da, bueno, a ver, Japoniara jundazera, Patri, espero duzu jutea, eta ni Japoniako sukaldaritza benetan maite minutan naukala, eta Nikolan zorionez 3 aldiz joan aldizan naiz, eta bertako sukaldaritza ikusgarria. Eta ez bakarri jatetxetan, kalean jaten dana, eta oso merke gaina, Patri egun hauetan egon gara esaten. Japonian, kalean oso merke jaten da. 8-10 uste genuena garesti, 2 sagar erosteak, agian 8 euro balio dizu, eta jateak olako sushi bandega 8 euro da baita. Orduan, aukeran, fruta, gutxixo. Bueno, fruta igual ez dugu egunero jango, baina bai, azkenean fruta kanpotik ekarri bidaue, uarte txikitxo bada, eta garesti ordaintzen dalako. Bertan zauki, arrain oso ona, guak du aragia, da olako gauzak, hemen baino. Aragia behasko ordaintzen zen, Bai. Pillo bat, arrainera joango gara orduan, ez? Bai, arraina edo itxasoa, itxasoko dena jaten dute. Juten zango merkatu batera, arrain merkatura gur, Tokiokoa bizitatzeko aukera izan nuen, da Osakakoa baita, eta esaten duzu, baina zer da, animali hori nik genituen ezautzen, baina ez dakit, ezagunak ziren, eren batan ikusi nuena, beste dana, 3 laurden, zer da hori, baina horrelako karrakelak, horrelako muskuiluak, daukat argazki bat, muskuilu baten ondoan nirezkoa, eta muskuilua nirezkoa, baina handiagoa esan. Muskuilua? Bat. Mojojoia? Mojojoia. Mejilloia ulertzeko bat ematek ez da badaki, nire eskua baino handiagoa bat. Zu pentsa hori, horrek arroketan daude, zu hortik igotzen da, koska hola niltzen dizula. Ez dut zure behingo. Bueno, badazpada buseatzen ez gara ibiliko, baina bai, galdetzen dut zuenean, ia zein da zure gastronomia internazionaloan gustokuena. Ni beti itzen dut, Grezia edo Italia aldera jo, ze Asiakoa asko gustatzen jat, baina igual lan egunero igual kantza bengo nintzen, baina oitxutan hau, hemengo zapori, da horregatxik aukeratuko nitxun hone bisat. Baina bestela munduan, gastronomia ugari dauz gustatzen jakunak. Musakara bueltatuz, batzuk estotzie patata geruza jartzen bakarrik itxen dauela, alberginia, aragixa, tomatia eta gazta. Edo gaineko geruza hori bexamelana. Baina, leku batzutan eitxen da, eta gainera musaka bakarrik ez da Grezian itxen. Ze beste herrialde batzutan, adibidez, Errumanian bebai eitxen da, eta han patata bai ala bai joan bida. Ze patatak emata dutzena da, geruza, lodixaua, eta, testuria bebai, trinkua, eta azkenean patata, eta zigorrek hemen itxeru ez da holan, eta bai, bebai. Merketu iten dut, eta tripa betetzen. Aputxo bat, merkiagoa dalako bai, eta azkenean, hidrato kontuan,
Bai. Garrantzitsua da hidratuak aukitzea errezeta batek. Bai, eta hori, nik uste dut, patata, nik ziur nago, musaka dala, hau da, Europoarrek Ameriketatik patata eta tomate ekarri baino legan nagokoa den errezeta bat izango da, eta, gero, tomatea ekarri zanean, patata ekarri zanean, moldatu inzituztela errezetak, ero ez, ondu, ero sartu hau, ez, osai hauek. Eta lehen izango zen, zigurne, alberginia bat zeuskaten, haragia bat zeuskaten barazkiak izango zituzten, eta holako betegarri bat, eta gainean, jogurra eta nik suposatzen orduan badaki duela eundaka urtetik jogurra jaten duela gizakiak, eta orduan jogurra eta gaztarekin indako gaineko geruza hori ere existituko. Da, imaginatzen dut, aintzinean bai, errezetia izango zen askoz be simpliagoa. Zeoin zaila baino gehiago, da luzia, patatak labian, honek plantxan, gero saltza, gero gaineko geruza. Da, lehenengo zabien, igual patata eta alberginak batera joango ziren, erreta, gero saltza bat, eta gainetik aukitzen zabiena. Eta patatak egozitein alditugula, ni lehen, goratzen naiz, Katerineko enpresan iten genuen, musaka iten genuen, eta han errezaldera botata, patatak eta egiten genituena da egozi, gero xarra da moztu, alberginia frigidailuan erretzen genuen, frun atara, eta gero muntaketa bat, eta bai bolainesa bat bai egiten zen, horrela gukingo duguna modukoa, errexagoa, simpliagoa, baina, badago moldatzia errezeta hau, Bai. Eta politxa dana gastronomia munduan da testuringurua aldatzen daienez eta denborak aurrera itzen dauenez, errezetak bai aldatzen doiaz. Eta hori pasau da Boloniar saltzan gaurengo dugunan. Badau Italian sukaldaritza edo gastronomia akademia eta azkenengo Boloniar saltzan errezeta ofiziala izan zen 1982an. Eta garai honetan desberdina zen. Berez, gaur egun urten, 2024an, barri bat egin daue. Eta ze berrikuntza, claro. Adibidez, lehen, Boloniar saltza, itxen zan kartela, behian zati batekin. Kartela deitzen zan, beixan diafragma onduan zauen haragi mota batekin. Baina gero harakinek esan zabien, saia zala ataratzeko, eta gero saia zala batez be, saltzeko hori, ze egozketa oso luzia bie zauen. Orduan, jendeak harakinek ez zauen jartzen, jendeak ez zauen erosten, eta ontxe boloñesa saltza itxen da beste haragi mota batzukin. Orduan, Italiako Gastronomiako Akademiak indauena da, honek haragi mota, beste haragi mota batzuk, edo haragi xeatua, onartu. Ze onartu dauen geixau? Poteko tomatia, ze geixau, gero, esnia bota edo ez, lehen, lehen ezinezkoa zala esnia botatzea holan Bologna saltzan zai, eta ontxek, bakoitzak ikusteko. Beraz, albiz, frantzesak badie oso zorrotzak euren gastronomiaekin. Italiarrak kasunetan, malgu hau bihurtzen dabiz, orduan, bitxia. Zuri ze pentsatzen gatzu, zu pentsatzen dozuelan, berrikuntzak, honek malgua izatia gastronomia tradizionalakin, ona da, edo ez. Ni malgua izango nintzen, baina gero esan inbar duzu zer dan, nahi dut esan. Moldaketa gero ez esan, hau da, benetako eta errezeta tradizional bakarra musaka hau. Ez, hau da, nire musaka moldatua. Ni, hor marmitakoakin, marmitakoa batzu piperra botaten diote, bestatzuk esatute bakarrik ipula behar duela. Bestatzuk, bizkaitar saltza bai, bestatzuk txorixeroa. Karo, zein da ofiziala, zein da bertxio. Hori da. Azkenean nik beti izan, bakotza bere gustura itxeko, bere gustatzen zaiona, eta gero, ez esatea hau da, ero bakarra ero dana, ez? Errak itxen dagoena da, orokortu errezeta bat, egisa da guk Euskal Herrixan ez daukagula olako Euskal Gastronomian akademia gastronomiko bat, ez? Baina, aukitzen baginen, hor, eztabaida pila bat egongo ziren, lehenko patata tortilla tipulakin edo, ez? Hori duda moduan ezin da jarri, Patri. Daude gauza batzuk ezin direla dudan jarri. Eztabaida hor dau, kalian dau. Bizkaitar saltza batek, ez duela enaman behar tomaterik, hori bai. Eta hor, jenteak oraindik uste du, bizkaitar saltzak daramala tomatea, eta ez darama inoiz tomaterik. Azkenean, bizkaitar saltza da, piper txorizero saltza bat, hori da. Eta horrek ematen dio, kolore, gero gozotasun puntua daukana bizkaitarra da, botatzen zaion kipula guztia. Babitu ni, orokorrean ez nazela oso frantzes salia.
Baina nik zorroztasun hau, nik eskertuko nauen, ze malgutasun honek, italiar bolognezan adibidea oso ona da, Bueno, bota nahi dozunara gisa, tomatia potokuak balixo dau, ez nia, zu jakin botako zuen edo ez, horrek ez dakit kalte itxenotan sukaldaritza tradizionalai, eta zigorrek esan da, nik tradizionala edo betiranik olan eiana olan jarriko nauke, baina gero aukeriak, behitu, tradizionala hau da, eta zuk etxien itxeko aukeria badaukotzu, baina kontuan daukagu, gaur egun, 2024 desberdina dela, beste testu inguru badala, eta zuken zeikela beste gauza batzuk. Eta honen, sukalderi buruekin, bardin. Bai, nik hor, asko nahi batu, nik zenbat eta zenbat liburu etxean dauzkadan, antzinako lehenko errezeta liburuak, eta ez dait, liburuen baten errezeta baratxuri sopa, baten berdina gertzen dan. Daude, 4, 5, 6, 7 moldaketa. Orduan, bai, oinarrizkoa, hor, berdina da denetan, baina beste aldatu egiten da, orduan. Zera esaten da, hainbat buru, zenbat aburu. Hemen Euskal Herrian ez daukau sukaldaritza akademia gastronomikorik, baina bakitzu... Ez dau. Baina bakitzu ze daukagun pila bat. Sukaldariak. Sukaldari programak, telebistan, hemen EITB-en dauzkagu. Sukaldari liga. Udan dako berria, soain. Hori da, daukagu el Club del Tupper, abokado sukaldarien txorien, EITB-ko akaso programarik onena. Eta gero, beste bat estrenatu da, todo el mundo a la mesa. Vale. Parkatu, a la mesa. Hemen, bota dut, soja testuizatua, ardoa utziko lurruntzen, gero, salda botako diot, eta gero, tomate birrindua, ez tomate saltza. Oso ondo. Bertan, Masterchefen lehiakide oia izan dan Aitana Abila sukaldarixa eta Javi Sierrak aurkezten daue programa hau, ETV-bin, joan zan hilabetean estrena usana, eta izango zan oran gazteleraz bertsioa eta gastronomiakin inguratuta, izango zana herri txiki inferno handik. Baten die, herriz herri holan Euskal Herrixan, eta bertako herritarrekin kosinatzen daue bertakoa dan zehose. Eta gero danak maixan jartzen die, hortik izena, todo el mundo a la mesa, mundu osoa maira, eta eixadanik saio pare bat ikusi itxudala, gainera lehengotarikoa izan zen atxabaltan, arrasate onduan, orduan, hori biharrezkoa zen ikustia, eta oso programa entretenigarria eta politxa. Atxabaleta o aretxabaleta? Aretxabaleta, anguentzako edo inguruentzako atxabalta. Amaixo modun, ero? Aramaixo, bai, amaixo. Egia da guri bebarriña, eta jurreta, eta xorreta, beti izan da, xorreta. Eta benune osan, xorretan. Ardoa, lurrunduta, salda. Botako diogu. Lurrundanak Patrizia Bitelirik, aurrek izan. Eta oin jakusi du, malguago dao, hasi da zurgatzen, pixkanaka, utziko dugu hau ere hemen lurruntzen gure salda, eta gero botako diogu, tomate birrindua hemen daukadala. Tomate birrindua. Listo. Eta hemen bitartean, bakizu, hemen katza bota eskero izerria botatzen duela, eta geratzen dela, holan, mikaz puntuera kendu iten dio alberri. Ez dio bota, nik, segia da, nik probatu izan dut katza bota da, eta gero ondoren, eta ez dio tolan gehi esaten, aldea dago kristona. Orduan, hor izerditan eukin beharko genuke, gero garbitu, hor botatzen duen ura alberginiak, orduan, nik pausu batzuk ikusten baditut ez daukatela zentzurik, niretzako bintzat, ez ditut itxen. Osondo. Telebista saioetatik dokumentarira. Oindala gutxi, dokumentari bat egin jau sukaldaritzan inguruan oso ospetsu bihurtu dauna, sari pila bat irabazi dituna, eta ziurenik gustako jatzun, gainera ez da holan inobez berbetan agertzen dokumentarixan, ez da holan elkarrizketa kontuak, baizik eta da, pentsatzen da, kamarak dauzela hor izkutatuta, sartzen die, 3 Michelin zar dauzkan jatetxe batera, eta ikusten daue, hango, tentsioa, kreatibidadea, eta handauzen, Eta bertako ez dakite, grabatzen ari zaizkila? Badakite, baina, oso ondo dau egin da. Reality bat izango bazan bezala? Hau da, eurak, igual, kamara igual egon da hor, egunian 8 ordu, orduan zu egun baten igual despista, iken zara. Imagina usuko hemen daukotzula, hilabete baten, kamara bat grabatzen. Azkenian, Ez da labakarek grabatzen, nahi zeamein atarako zila, trapuzarrak ero lan, ez batzuk. Hori da. Eta, Veneziako mostran estrenatu da, jatetxonen izena da,
Les Trois Gros. Hau, dako. Bai, eta bertan 1930an zabaldu zen, eta oindela 56 urte irabazi zituen 3 Michelin izar, eta, bueno, ez ditxu galdu, ez dela gauza txikia, beraz, bueno, jatetxe oso famatua da, eta ointxe, dokumentario honetan, ikusgai. Niri gustatzen jat asko, badago lan serie bat gastronomia inguruan, The Bear, bertako sukaldari aktorea da Jeremy Allen White, hau da, Rosaliaren mutila. Eta... Nor da Rosalia? Bueno, mesedez. Jeremy bai, badakin hor da, baina... Mesedez. Ja. Bueno. Mesedez. Osea, ez lan ez dozu ezagutu biz Rosalia. Bueno. Ez dut ezautu, ez ditzen, parkatu, Ezagutzen dozu, hori? Mira, ez que ez dozu zeinisten. Patri, nik, hori jartzen aztezu... Ez dozu jakingo zein dan, mesedez. 6 zazpia besti olakoak, eta enuke jakingo zein dan Rosalia, ero zein dan Jose Maria, ero zein dan Lola Flores. Lola Flores, betxo. Lola Floresena badakit. Ez dozu zeinisten. Uioi migatoko hace uioi... hori esan, hori berala basan. Rosalia zein dan, ez dozu zeinisten. Osa, ez dakizula, ez dozu zeinisten. Bueno, ustot, abeslari bat dala, zugatik dakit. Baina nik jartzen diazu, hor abesti bat beria, eta enuke jakingo. Bera, nordan... Ez ara mundu honetan bizi. Bueno, Jeremy Allen White bere nobixua, eta bera dauka serie bat, sukaldaritzan inguruan, The Bear, eta ni oso saliana, serie horrena, ez dakit ikusitxa daukatzun, eta da sukalde munduan bebai. Azteko nao. Oso ona da zu sukaldari, hor goi mailako sukaldaritzan ibilizarenekoa, hor pila guztoko jatzu, eta bera dauka, holan, Noman eta itzen daulan, 3 Michelin izarretako jatetxe baten, baina batean Anaixa hil itzen da, eta orduan hartzen dau, Anaian, sandwich taberna holan, sistrin bat, holan estatu batuetan. Eta, abentura hori, eta gero berak jatetxe horrei nahi dotza eman, garrantzixa, eta nahi dau, eske oso ona da benetan, oso ona da. Vale, apuntauta. Eta Rosalian disko berri xabe bai. Hori ez dut apuntatu, hori utziko dute. Hemen, ikusten duzue, nola beste itxura, gaina holan ikusita ara isetu ematen du, ez? Hori utziko du egiten, eta hemen momentu batean, bexamel bat ingo dut, baina bexamel egiteko bakizu beti gurinak eta erabiltzen ditugula. Kasu honetan, veganoa danez, koipe bat behar du. Berdin zait, oliba olioa, ekilore olioa, ero margarina erabiltzen badugu ere. Beste guztia prozedura berdina izango da. Oliba olioa erabiltzerakoan, saiatu zaitxeze, zehose suabia izatera, bestela bexamelak haukiko dau zaporia nahiko potentia. Ero nahi baduzu potentia bota jozue, zuen esku. Eta hemen bai, mesedez, edari vegetala erabiltzean, hartu zazue bat, azukrerik ez daukana. Ze bexamel bat olan gozo aldera, eta hoi bota iten diete, egon osagaiak irakurtzen, nik soja edari hartu dut kasu honetan, eta behiratzen egon nintzen, eta ikusi nituen 3-4 potok denak laugarren osagaia azukrea zan. Orduan, azukrea izaten dute, berez badira nik apixak gozoak, olako edari vegetalak, orduan, gomendatzen dizuet, espada, behiratzeko osagaiak, ze kasu honetan zerbait olan gozoa zen egizu izatea. Niri hemen gehiegi leitzaideak gustatuko. Bexamela, momentu batean egin da, gatza, piper beltza, eta ezerrez, oin gu, pixkanaka, labaian patata dauzkago egiten. Gazta veganoa aiteko, erabiliko ditut. Ekilore hasiak, horrek kuiarenak, garagar legamia eta baratxuri lehorra. Hauek birrinduko ditugu robotean, eta hau gero jongo da gainean. Orduan, utzidazu osagai guztiak muntatzeko preste ukitea, eta eroetorriko gara gure musaka, olako labeko erretillo batean muntatzen bakarrik. Oso ondo. Bueltan gara, eta, pixamela hain da, gure boloñez hain da, patataren oinarri azpian, eta oin muntatzen jutea da, hemen hartu, jarriko izkiko geruza bat alberginean. Betzatzen lehenko boloñeza eta gero alberginia. Alberginia, gero boloñeza eta gero alberginia berriro ere. Orduan, gainekoa, hemen geruza ezberdinak egiten dituzte bat, nahi dut esan, esaten da, lasaina bat bezala, bukatu arte, jarraitu ipintzen, nik uste dut, emango didala bakarrik, bai altuera gaitik, eta bai dauzkadan osagailegatik, geruza bat iteko. Eta, hau, bendan probatu dut, eta oso goxua eratzen da, Hau, boloñez hau, orduan, pastarekin, edo zein errezetatan non boloñeza behar dugun,
beste aukara, guk esaten duguna, hemen beste osagai bat gehiago daukagu. Guk ez du egingo baten alde ero bestean kontra ero, ez. Beste osagai bat daukagu. Eta bakoitzak erabakitzako, Ero erabiltzeko biak. Hori da. Aragixatu erabiltzen dugu moduan, erabile aldugula, baita, pasta vegano hau, hau, zonda, gure liofilizatu eta haiteko lako boloinesa. Hori da. Ez berdin bat. Listo, orduan, hemen boloinesa berriro ere. Alberginiak eta ero bexamelarekin bukatuko du, eta labea, zandakoa. Hemen dauzkat, olako gazta veganoa hain duguna, eta izan da osagai guztiak hartu. Izango zen gazta xeatua izango basan bezala, ez? Testura hori. Bai, berrindua eta zaporea, egia da, garagar legamia eta erabiltzen dugunean da hori, eta anakardoekin eta lortzen dugula pixkat hori. Bai, erabiltzen dugu hemen txorinen. Beti izaten du, espektaktibak ez egin pentsatzen gero, izango da, olako, zai. Gixo, krema veganoa, esaten duzu gazta, karo, jendia gero konparazioak ingo itxu orduan. Espektatiba, ez da ukibir gaztana. Ez da gazta. Hori da. Ez da gazta. Antza dauka, zaporean batez ere, baina bestela, ez da gazta. Eta hain bukatzeko, gure bexamela. Eta labera jongo da, 200 gradutara, 20 minutu erolan gutxi gora bera. Eta bien bitartean zein dutze zaizu zure eta zer postrean ez, zenokan ez? Baina gero labia utzen dezazu erabiltzia, zeniko intxeingo ditut gaieta batzuk. Bale, ordean ingo behitu, Patri, sartzen dut hau, eta gaieta horien orea eta egiten duzun bitartean da hori, hau labean egiten dago, eta gero ataratzen dut hau, eta zure gaieta sartzen dituzu, eta gero... Eta gero postrean, ondo, menu ona. Hori da, aurrena jaten dugu hau, gure hemendik atatzea izango gala zeia. Bueno, rabana sartu da, palakin da, moldatuko gara. Ingo du zerbait. Eta apia jaten ditugu. Etxean egoten baginen, hori golan platera bezala atara, koiera batzuk, usaia, eta hor plater erditxik zerbitzatu. Patri, garagar legamiana da, ikusgarrian, garagar legamia da hori, oin botatzen nahi naiz, eta kasta usaia etortzen zaite, sudurzuluetara, Ze ona. Vale, hau, hemen, eta esan dakoa. 20 minutu, 200 gradutara. Ointxe gatoz! Ointxe gatoz. Eta azkenengo astelen vegano honetan, nik gaieta batzuk ekarri ditut, txokolate txurixakit. Beraz, postria musakandako pentsatzen dut ona izango dela. Zeran nengo ditugun? Holaxe. Gurina azukriakin nahasi, gero arrautza bota eta berriz nahasi. Irina eta legamisa gehitxu eta asmatu berriz nahasi. Oreakin, bolatxo horrek zapaldu eta 180 graduan erreko ditugu 15 minutuz. Oston utzi eta gero azkenik txokolate txurixa urtu, gaietak bertan busti eta ostu bainoren almendrakin apaindu. Beraz, barazki jaleak, astelen berde honetan, Gurina daukagu, arrautza daukagu, hori da. Eta txokolate zuria daukagu. Txokolate zuria, ez dakizunentzako, kakao gurinarekin o mantekarekin egiten da. Batzutako ez da txokolatia bez. Batzuk ez da txokolate zizaiola ditu. Azkenean bai egiten dela, kakaoaren gurinarekin egiten da, hori dauka bakarrik, baina gero dauka azukrea eta esnea. Orduan, veganoa nahi izango bain honein, saltzen dituzte txokolate zuri veganoak, eta arratako erabiltzen dute, gomendagarrinak arrozean edari vegetala, eta gainera edari vegetal moduan barik erabiltzen dute hobeto dela hautzean. Bai, hautzean erabiltzen dutela, arrozarena izango zen hoberena, eta horrekin egiten dutela txokolate zuri veganoa. Gurina, albada giro temperaturan, nontxe igual, uda da berua azten dela, igual, urtu ingozan, orduan bigun, eta niri hau, eskuekin gustatzen jatemen, bizkotxuak eta oran gozuak itxe itxudan bakoitzean gustatzen jat. Eskua hor sartzia. Nahi hemen berdina, esaten duen, beti tresnan bat ero sartukoa enuke hemen, padelekoa ematen duena, horrekin ingo enuke ondo,
eta hori izango zen, bueno, gero hor bueltaka daukagunean, ja, egiten segunean ore bat, gurina eta azukararen bitartean, arrautzak bota, utzi botatzen, hola, dana ondo nahazten, eta gero irina bertara bota, eta dena nahasi ondo. Ontxenekin gotena, arrautza. Baina, eskuera, Ontxe igual sartuko nahazteko arrautza gurinakin olako zehose. Eta honedi, betiko gurin gaietak. Bai, baina ezberdikia esuna da, txokolateak gero jongo dala gainetik. Hori da, gero jongo da txokolatea urtuta, da, adiz, palmeratxuak eta zerbitzatzen dien bezala, ez? Lehengo historiain, eta gero labatik kanpoia txokolate urtuakin baitxen dozuna taulaxe. Oso ondo. Eta hemen, bueno, gogoraztea, beste ze txokolate erabilialko genuke, bueno, txokolate zuria, esan dago, kakao gurinarekin, esnearekin eta azukrearekin egiten dena, gero txokolate esneduna, hau da, kakaoa eta esnearekin eta, bueno, kakao gurinarekin eta egiten dena, gero txokolate beltza, azkenean hor ja, esnea, azukrea neurri batean kendu egiten dugu, hor kakaoa erabiltzen da, eta ja, bueno, azukrea bakizu hor agertzen bazaizu eguneko, eta amarra kakao, hori da, eguneko eta amarra kakaoa, eta gero bestea da gainerakoa. Eta txokolate arroxa. Bai, hori da, barietate hori berria oina atera dana, eta, bueno... Baina natural, omen dala gainera. Bai. Osa, ez da holan margotu itxen da bilako, edo. Eta dauka limoi edo puntu zitriko sapore bat holan. Bai. Takit, bitxia holan aldatzeko. Takit, egia da, bueno, txokolateena mundu bada, eta ziur badaudela kakao ezberdinak, eta hemen guk uste dugu, beti esan dugula, dakiula dena, baina hemendik kanpora ateratzen bagara, eta, bueno, gu Nikaraguan izan ginenean, izan ginen olako museo batean, txokolatearen museo bat, erraldoia zeukatena, eta non, bueno, tal guztiak asaltzen ziren eta ikusi genituen txokolate mota ezberdinak guk hemen ezagutzen ez ditugunak, ez? Orduan, esaten duen hemen, patata, ez? Guk uste du, patata dana dakiula, baina patata juten magara, eta orain di, milaka barietate ezberdin daude, eta jaten ditugu guk, lau ero bakarri jaten ditugu. Juten gara hemen dikampo, eta kolore, zaporeta ezberdin. Pila bat, eta gisa da, igual, ez da uzlain beste ezberdin, baina Euskal Herrixak, edo, bueno, oinatik behintzat badauka txokolateakin loturia, eta bertan dau txokolate isia, eta badauki holan, bueno, museo txikitxo bat hortxe, eta nik beti gomendatzen dutena, ze bitxia da, eta gaina, han lan itzen dauen jendia, eta jator da. Bai, txokolate goratu du, peninsulan, Gipuzkoat izartu zela. Orduan, bueno, traizioa badago hemen txokolateana. Mendaron, oinatin... Eta txokolatearekin batuta, hor segaman egiten dute, nola da, erlezain eguna. Lasterketa duela hilabete pasatu esan. Ez lasterketean ostean txokolate apurtxo bat, lasterketa baino lehen, lasterketan zehar eta ondoren ere txokolatea ondo sartzen da. Bueno, txokolatearekin lotuta horritzen da erlezain eguna, duela 24 urtetik, eta aurten Rafa Gorrotxategi gozogileak ekarri zituen olako, eta eman zuen olako ikastaro bat, eta bonboi batzuk estiarekin, hor erlezain egunean gero egiten da, esti txapelketa bat egiten da, aurten 21 erlezainero aurkeztu ziren, eta egin zuen, hori, estiarekin zijoan horako bonboi batzuk egin zituen, da. Ni, izan naiz, hainbat eta hainbat lehiaketetan olan gastronomikoak, eta, dagoeneko bida amazkit pintxoena, eta, claro, kiloak ez ditut hartuko, gero, ez da gizema pintxo jan eta jan. Kontua, estiarena naizela jun batera ere, eta, ez dakit zer behiratzen duten, hor, bakizu bakotzetan, bueno, gaztana, tripakiena ezautu dut, hamburguesana, eta hor daude, txistorrana probatu dut. Daude gauzatzuk, parametro batzuk, ero jarraitu derren. Estiarenan, nik ez dakit zer behiratzen dan, orduan, ez dakit, sartu behar naiz gero. Hor, seguru, badagoela, hemen, erlezainen ero, elkartean ero, zer behiratzen duten, ero, holako txapelketa batean, ero, lehenko eta behin, supua sortzen dut denetan moduan zaporea, gozoa izatea, gustatzea, guri izatea, ze esti ona, baina gero, ez dakit, kristalak dituen, ero, ez dakit, lodiera, ero,
hemendik norbaite baldin badaki txoriena bildu EITB.eus, idatzi. Gurinan gaietan horrek detailea eskizkigu, da azkenean testura trinkua ugitzia. Hau, orea prestatu eta gero, 20 minutu usten badugu pausatzen, oskailuan, hotzian, honek ingo dena gorputza hartu eta gero erreixagoa izango da. Bolatxuak itxia eta horan bestela. Hori. Momentuan nire maituzue. Bai, eskua guzti, eta honekin, betxu segitxuan, egingo itxuzue bolak, eta batzuk, gaietan ore batzuk bai geratzen diela, apurtxo bat forma ezindotzazula eman, ez? Ez daukia inbeste irin, edo, di askoz likatxu hauak. Baina, honetan bai, dala ore bat, holan potolua. Eta hau, beste gaieta batzuk bai, holan borobilan sartzen die, eta gero beruakin joeten dia geisten, ez? Gurina desente daukielako. Baina, ez da honen kasuan. Orduan, honeik, egingo itxuguna da, sardeska batekin lagundu eta zapaldu. Nirik beti itxe itxutolan, gurutze formakuak, txipa, holaxe, eta holan, zuri labekuai zema falta jako. 3 minutu Patri, orduan, joan hori forma maten, bai, txokolatia bebai urtukot, eta esan dakoa, segitxuan etorriko gara, menua jatera, menua prestatzera. Zuko aurreratu bezala, lehenengoa atarako du, ala nola, lehenengoa oso poliki ez da geratzen, ateratzen. Zer esan ginen lehenko gunean? Garrantzitsuena, gozoa, gotia da. Eta eman diguna denpora da, galletak egiteko baita, Patri. Bai, hori da. Zein diezu gero? Txokolate txurixa nolan busti, txokolatia urtu egin jot mikroguin labean, eta gero txokolatia aprobetxatu zondoekan ez tala guztiz ostu, almendra, ensatitxo batzuk jara ditu gaietik, eta listo, betiko gurinezko gaietak, baina desberdin. Bai, eta gaur, barazki jalen dako, moduko menua indizuego, musaka honekin eta gaieta hauekin, eta orain, saioko momenturik gogorrena. Hauek dastatu beharra, eta egunero zenbat sufritzen dugu gure lanean, jan hemen, eta eskubideik. Etxo hemen ikusten dut honan patata zatitxo bat. Bai. Albergine hartuko, saiatu gonez danetik apurtxo bat hartzen. Saia. Erregabe? Hombre, 200 gradutara. 20 minutu labian, nik esaten dizuet, pero Patri, oin, pentsatzen nahi da. Pentsatzen nahi da, hau oso bero dago. Bai, behin oin zapore pixkatu hartzen zait. Gozoa dago, benetan. Bitxia. Bai, lehenengo lan pentsamendu izan da, erretzen zauela. Gero bigarrena, errepiketzekoa, lehenengo putze ingotzau, ze benetan goxua dau, eta ez da faltan botaten ez aragisa, ez gazta, ez oso goxua dau, benetan. Nik ezin dut, itzein zuk. Patata da, bero da hoina. Eta honek postre bat merezi dau. Postria ez dau bero, ze honek gaietak txokolatia jarri baino lehen osten utzi bidie, beraz, utzi den mondotzau bere denboria. Eta... Hauek ze izango ziren, te pasta batzuk, tearekin hartzekoa, kafearekin... Tearekin, kafiakin, edo holaxe be. Bitxu, aurkeztu inbiditxu dala. Ene. Plateria, politxa, hola, Piteli, pasa hona, mesedez. Osondo. A ver. Bat, eta bi. Hau dira, gure gurinezko gaietak txokolate txuriarekin. Beraz, orain bai. Zuretzako, txokolatia ez da urtu, ez da ostu. Hori da. Baina, denbora ematen botzagu, ostuko da. Niko, onartu beharra daugat, naizela oso txokolate zuri salea, sekula, ez dut erosten. Baina, beko oso daude. Azken astea, azteko modu, ez zinu behar, biteli. Bai, agur politxe mangotzagu gure astelen veganoei, eta, datorren urtean ikusiko ze sekzio jartzen ditugun astelenetan. Argi dauna, bihar hemen izango dela. Hori bai. Agur.